Negar malko lodia erioan kitolizi. Bere harrigarrizko jasoera maia honetaraino heldu jakonean. Da entzuten egoazanak be, ezeben urrinean negarra. Nik ez dakit ze ordu inguru izango san, jarraitu eban. Beste olatu batek, txalopea eta semea, bezartetik kendu eustazanean. Ez dakit zelan oratu neutzan ostera be, txalopeari. Ez dakit zelan egon nintzan, goizezko zazpi eta erdietan, getariko potin batek hartu gendua san arteraino. Azkenerako, zena eta konorta galdu jakusan, taket batzuk ginean antzekoa eta ni. Soraturik engoa zan, zer egiten genduan eskenekiela eusten gentzuan txalopeari, lapeak atzari baino gogorrago. Atxamarretatik odola eriegula, gaizorik egon nintzen gero ia hilabetean, da sendatu nintzenerako itxasora barriro, baina ez gehiago agur edo salbea ezan barik. Izil aldi bat egin ondorean, kitolizi bihotzeko naigabeak entzearen, aziziran aterpeko gazteak erizian. Da ez ziren gehiago izuildu euren lan guztia amaitu arte.